gure erronka nagusia auzoetan buru belarri sartzea da, batez ere irisgarritasunaren arazoak konpontzeko. Bilbon hirigintza arloan ikusi dugun iraultza handi hori auzoetara, auzo guztietara eraman nahi dugu. Erdigunearekin eta beste auzoekin lotuz, garraiobideetarako, merkataritzarako, ikastetxeetarako eta kiroldegietarako sarbidea erraztuz. Azkenean, pertsonen bizikalitatea hobetuz. Oztopo arkitektoniko guztiak kendu nahi ditugu, bizimodua erosoagoa eta errazagoa izan dadin. Adinekoentzat, desgaitasuna duten pertsonentzako, familientzako eta gure seme-alabentzako, umeentzako. Pertsona guztientzat. Auzoak eta pertsonak dira Bilboren etorkizuneko protagonistak. Auzoak eta pertsonak. Pertsonak auzoetan daudelako. Gure lanaren ardatza eta batez ere gure bihotza. Nos mueve Bilbao. Bat eginik.